Getxoko udalak aurten ere iparra galdu gabe ekimena martxan jarriko du Euskal Kultur erakundearekin batera, eta horren barruan bereziki euskaldunontzat oso garrantzitsua da euskal dantza tradizionalaren inguruko erakusketa soka Romo Kulturetxean. Bertan beste argazki eta erakusketa batzuen artean Koldo Zabala dantzari getxotarrari omenaldia egin zaio, eta beste alde batetik Getxoko 3 dantzarien inguruko argazkien erakusketa bat ikusgai egongo da baita ere. Beti bezala oso garrantzitsua da azpimarratzea eragileen, euskalgintzaren eta udalaren arteko elkarlana, Bizarra Lepoan, Egizu, Euskal Kultur erakundea bera, herriko dantza taldeak baita ere, beraien lana eta aportazioa balore jarri behar dalako. Erakusketa bera oso erakargarria da, eta gonbitea luzatu nahi diet herritarrei bertan parte hartzeko, dantza taldei baita ere, eta bertan antolatuko diren bizitak giratuetan parte hartzeko. Honekin batera, ez da izango bakarra, eta hilabete luze baten iparraldearen errealitatea ezagutzeko hainbat ekimen antolatu izan dira udalaren aldetik eta baita ere eragileekin batera.